Arabe Morroko horretan kontzientzia hartzen dut nenean, beste herrialdekiko jakimina ere piztu zaizu, beste Morrokiko jakimina ere piztu zaizu. Hainbat herrialdetan egon gara oso gordinki, oso zabalean ikusten dela, pero ona bueltatzen guztiz eskutatu dagoen, adibidez, Kolombia batean, ez? Hainbat jendekin urteetan zehar egon gara, pues, ikusten genuela, hil egiten zituztela emakumen alde egoteagatik, edo sindikal mailan borrokatzeagatik, eta aldi barean errebote, ba, gu eurekin egoteagatik ere, pues, mehatzuetu egin gintuzten, eta bat, eta bat. Kapitulu garrantzitsu bat esango nukela izan gintzela, askapenarekin ba, brigadetara joan nintzenean, nire kasuan duela irurtegun nintzen, egia esan, aspaldi nengoen askapenarekin brigadetara joan duduanekan aspaldi danik. Zerrik, esperientzia oso politak esan dira pertsonal baina, eta nik hori ezin dut ukatu. Ezin dut ukatu, ze besterik esatea, pues, gezurra ditzateke. Politiko mailan ikustu asko jantzi didaten esperientziak izan direla. Ze aro politiko bizi dugun, eta kontutan hartu dare, aro politiko berri hau, bueno, ba, kapitalismoaren krisi batekin, eta bueno, mundu mailan neoliberalismoaren beste ofentsi batekin tokatu dela kontutan hartuta, iruditzen zait internazionalismoa inoiz baino garrantzitsua dela. Aurrerantzean beste mentalitate bategaz ikusten ditugu aurrean ditugunak, aurrean daukagun gatazka, aurrean dekoguz ba, egin beharrekoak beste perspektiba batekin ikusteko gaitasuna daukagula uste dut. Segi herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da, segi.